Y hoy os pido un último esfuerzo, porque tenemos que aprovechar las últimas horas que nos quedan, para convencer que el voto a Euskal Herria Bildu es el voto que va a mejorar las condiciones de vida de la gente y es el voto que va a hacer un país mejor para todos y para todas. EH Bilduren hautagai guztien izenean, eskerrak eman nahi dizkiet EH Bilduren mezua Euskal Herritar guztieri helarazi dien esker subiranisto kide guztiei. Eskerrik asko, benetan. Beti esaten dut eta esango dut. Gure militantzia da hauteskunde kanpaina honenak aurrera aldatzea sekretua. Azken alegin bat eskatzen dizuet. Baliatu azken ordu hauek, inguruan dituzuenak konbentzitzeko eta esan EH Bilduren adela herritarren bizitzak hobetzen dituen boto bakarra. Eta ehartxo bat, gauzak estu gaude. Hemen, Gasteizen, baina baita ere, Donostian, Gipuzkoan, Iruñan eta Eusko Eli Zabarreko haundi herrietan. Azken alegina egin behar dugu. EH Bildurena alik eta boto gehien ekartzeko. Igandean, gauzak handiak egin ditzakegu. Os lo decimos, os pedimos un último esfuerzo, porque las cosas están a un puñado de votos, aquí en Gasteiz, sí, aquí en Gasteiz, pero también en Donostia, en Gipuzkoa, en Iruña y en decenas de municipios de Hego Euskal Herria. El domingo podemos dar la campanada y lo vamos a hacer.